estáis terminando, por favor. Vamos a dar comienzo a la rueda de prensa. Mesedez. Prentxarrokoari ekingo diogu, mesedez bukatu. Arratsaldeko prentsaurreko honetara. Comenzamos la rueda. Hasiko gara Barney's Version filmaren prentsaurrekoa. Zabaltegiko Perlen barruan dago film hau 58. zinemaldi honetan. Zuzendariak ezin izan du hemen egon, baina badago bi antzezle nagusiak, Paul Giamatti eta Rosamund Pike, eta bi koekoizleak daude hemen, Robert Lantos eta Ari Lantos. Nahi duzuenean ekingo diogu galderei. Sí, una pregunta para el... Galdera bat Giamatti jaunarentzat, hemen. Film hau Kanadiako ekoizpena da, eta Kanadan gertatzen da. Nik galdetu nahi nizueke, ea zure pertsonaia edalea adulteroa, ea amoralegia da Hollywoodeko ekoizpen bat izateko. Nothing really ultimately to a Egia esan ez dut uste amoral denik Hollywoodentzat egia esan. Baina ez dakit, nik ez dakit egia esan historia hau argi eta garbi dago kanadian dela, eta kulturaki liburu hau oso kanadakoa da, oso txertatu dago Kanadan, eta oso emozionala da kanadiarentzat, beraz kanadar batek bakarrik egin zezaken, kanadar talde batek, eta arriskutsua den edo ez, bueno, estatu batuetan, egia esan ez dakit arriskutsua zen, edo ez, guri gustatzen zaigu Ameriketan, eta badaude ere pertsona moralak Ameriketan, baina argi eta garbi dago Kanadako historia bat dela, eta han egin beharra zegoela. Unetxo bat, mesedez. Galdetu nahi nion Rosamund Pikeri, galdetu nahi nioke nola egintzen nuen azentu amerikarra lantzeko, eta ze denbora amantzen duen. Bueno, segurunez bigarren galdera, erantzute errazagoa da, zailagoa da. Amerikarra beste hizkuntza bat ikastea bezalagoa da, egia esan. Eta Italiara joan nintzen, entrenatzaile batekin, dialekto entrenatzaile batekin, eta beste bete pasak genuen elkarrekin, eta Amerikarra zentuarekin hitz egin nuen denbora guztian, eta berak zuzendu egiten ninduen, beraz. Aukera izan nuen Amerikar gisa tratatua izateko Italian interesgarria da, ze konturatzen ze alde daude jatetxetan adibidez, beste Amerikar baten modura tratatzen zaituzte, Europarra bat izan ordez, beraz, batzutan Amerikarrak okerrago tratatzen dituzte, beraz, ikuspegi kuriosoa izan da. Baina nik erabaki bat hartu nuen, hau da nire ahotsa erabiltzeko, baina azentu amerikarrarekin uste dut lehenago edo ondo atera azait edo bestela azentu erakutsi ziren pertsona bezala. Nik uste dute libre jokatu behar dezula, eta jarioarena eta zahartzearena, Paul mesedez hitz egin zazuzuk uste dute oso ondo pasan dugula ezartzeaz bai. Benetan ezartzea oso interesgarria izan zen. Gazteagoa izatea, zailagoa egin zitzaidan zaharragoa izatea, baino ze oraindik egia esan atzera joatea zailagoa, asko zailagoa. Baina, eta pertsonaia askoz ere desinibituagoa da. Askoz ere askatasun gehiago duzu urteak izan ala, askoz ere eroagoa, zenbat urte gehiago bete, beraz, divertigarriago izan da, baina makillajea zoragarri izan zen, eta hori dena, ondo ontzen, egia esan. Gero gainea saiatu ginen, horri buruz hizketan egon ginen, guk mugatzen gaztea baldin bazara eta zerbait norbait zaharragoa egiten baldin baduzu, ezin duzu 60 urteko pertsona bat izan lasterka egiten duena, eta 65 urte bazen nuke, zoragarri izango litzateke, beraz mugak daude, hau da aldaketa bat egin behar duzu, eta normalean fisikoa da, eta ez dakit dola esan, baina dekrepito xamarra da, eta pixkate zurrunago bihurtzen zara dinarekin, noski.
asko gustatu zait filma, ematen du hodei ertz bat dela, ostadar bat dela barkatu bere kolore guztiekin. Venezian ikusi genuen elkarrekin, Toronton ere egon zarete, orain Donostian Oscarretarako prestatzen ari zarete, eta bigarren galdera Paul Giamatirentzat nola daramazu Hollywoodeko txorakeri guztia. Nik imaginatzen zaitu, bastak tipo atsegin bat, eta inteligentea eta serioa eta interesgarria. All the bullshit in Hollywood, yeah. Bai, bueno, Hollywoodeko txorakeri guztia, bai, bueno, izugarri gustatzen zait erotu egiten hau Hollywoodeko txorakeri horiek guztiak. Ez, egia esan, bueno, badakizu txorakeriak edo non daudela. Txorakeriak daude, teko askotan ezin dira saiestu noski, baina zorionez, onso ondo pasatzen du txorakeriak, ez ditkilegik eskatzen egia esan. Gero, egunero ikusten dute programa bat, bullshit, txorakeriak izena duena ikusten duen Amerika saio bat badago, bullshit izena duena txorakeriak, eta egunero ikusi ezkero, ez ezke txorakeriak gustatzen brometen ari naiz. Zenbat aldez esan dudan jadani txorakeriak bullshit inglesez ez dakit, baina bueno, horrelakoa da, bizitza txorakeriez betetan dago. Baina, bera ez da Hollywooden bizi, ez naiz Hollywooden bizi. Beraz, Hollywooden biziko banintz bezala izango izateke, baina bueno, saiatzen ez hori saiesten. Galdera hau, Giamati, jaunarentzat, kaixo? Bai, itxen, bigarren partea. Espero dugu antzezle hauek filman lortuko dutela merezi duten saria, baina azken emaitza ez dago gure esku noski. Giamati jaunarentzat, kaixo hemen. Filma honek oso kastin ona du eta elkarrekintzak atentzioa deitzen du, ze elkarrekintzak dagoen zure pertsonaiaren eta Dustin Hoffmanen artean. Elkarrekintza hori nola lortu zenuten aita eta semea aurkitzea pantailan, eta nola izan zen berarekin lan egitea? Bueno, pixka bat ezagutzen nun Dustin Hoffman. Oso tipo divertigarria da, txiste berde asko esaten ditu, eta bueno, oso opari ondia da berondo egotea. Baina Dustin, bueno, film honetan bere semea ere nire semea da filman, eta horrela ikusi nuen aita zintzoa dela, egokia dela. Beraz atsegina izan zen ikustea bera ere aita paperean nola jokatzen zuen, aita gisa ikusten, baina gehien bat nik ni baino askoz ere aktore hobea data izango naizena inoiz, beraz jarraitu egin nion Dustini. Eta pixka bat utzi nion, ez dakit, tipoa begiratzen, ikusten zer egiten zuen, beraz benetan aparta da antzesten duenean. Etengabe, bueno, nahi dituen gauzak egiten ditu, erokeria hutsak egiten ditu, eta gauza eroak egiten ditu, eta nik jarraitu egiten nion Dustini, eta oso ondo pasa nuen, berak beti nahi du denatek egin, zurekin jokatu nahi du, jolastu nahi du, izugarrizko oso divertigarria da, beraz, oso nolabaiteko gozatze bat izan genuen elkarren artean. Ez dira bakarrik aita eta semea baizik eta ondo pasatzen dute, konplizitatea dute elkarrekin. Orain, ematen du, bihurria diela, ditpolizun hor txisteak berdeak egiten. Bai, zerbait erantzi nahi du nik ere, bai, Paul eta Dustin ikusten elkarrekin lan egiten, ematen zuen, bueno, benetan, nolabaiteko laborategi zeudela ematen zuen, esperimentok egiten antzezle gisa. Zeretzen dikien, laborategietatik zeaterako zen ondoren, eta Dustinek eszena eraikitzen zuen, eta batzuten ematen zuen, ez zuela inolako antzik idatzeta zegoenarekin. Baina, hori ikustea, oso esperientzia zoragarrezena nire karreran, ze ez dakit nola funtzionatzen zuten elkarrekin, baina funtzionatzen zuten. Eta benetan horreratik, hasieratik sortzen zen zerbait zela ikusten zenuen. Gidoia azkenean izan genuen, baina beraiek pixka bat sortu egiten dute.
dekonstruitu egiten zuten guztia, eta gero berriro eraikitzen zuten, ben eta berriz eta bai, eta horrek bizirik mantentzen induen, egia esan. Urrengo galdera mesedez, 2 galdera, hemen nago, markatu, bai. Laurentzat galdera bat ezagutzen zenuten Monika Bertxoli ezagutzen zenituen idazleen lanak eta nola izan zen kanpoaldeak aldatzea, Parisetik Romara pasatzea. Bueno, ni barkatu, nirea izango da segurenez. Barekin nortzen idazlea, eta nik asoziazio bat neukan, nola baiteko kanadearra bat zela ez dela oso zehazki deskribapena, baina nik ez duen asko ezagutzen idazle hau, behar bada besteek zerbait esan barko lukete. Ni hasi nintzen Monica Rich irakurtzen, eta Kanadan izan zen. Kravitzekin bezala, derrigorrezkoa zen egile hori irakurtzea, eta niri benetan nire lanetan gustatu zitzaidan irakurtzea. Eta bere beste lan baten film bat ere egin nuen. Bai. Atzekoa da, zein da telefonoa orduena jotake? Eta Barnish version idatzi zuenean, bidali egin zidan idazleak, eta egia esan lanean hasi ginen elkarrekin, eta berak lehen zirriborroa idatzi zuen, gidoiaren lehen zirriborroa, gero gaixotu egintzen, hil egintzen, eta nire esku utzi zuen. Beraz, oso paper garrantzitsua izan du nire biztan, eta nire bai, ni bere liburuak irakurtzen hasi nintzen institutuan, 6. urtetik, unibertsitate arte. Derrigorrezko irakurketa zen, bere liburuak irakurtzea, eta hau izan da nire ustez egokitzapen honena, hori handi izan zen niretzat. Urrengo galdera mesedez. Gu Roman gaude Parisen egon ordez. 2 arrazoi daude horretarako. Aldaketa hori gintzen, Mordegai oraindik bizirik zegoenean, eta honetan oinarritzen da, 2 arrazoi daude. Batetik filma asko daude, espatriatu Amerikarrekin egin direnak, auzo latinoa, eta bar, ez genuen zertan berriro egin. Eta beste arrazoia da, liburu hau, oso argi ez dauden arrazoirengatik, argitaratu zenean, arrakasta handia izan zuen Italian, eta kultura itelerraren parte bihurtu zen. El Folio egunkariak publikatu zuen, eta orain 11 urte geroago, oraindik ere zutabe politiko bat dago, eta Barney Polowskiren ahotzean. Politikarekin sartuz, Italiako politikarekin sartuz, eta Richler bizirik zegoenean eta lehen aldiz Romara joan zenean, liburua irakurri ondoren, esan zidan, une horretan, gidoi edazten ari zela, eta esan zuen hemen Kanadan, ni eleberregile bakarra naiz, eta Italian rokizar bat naiz. Beraz, kanpoaldeak aldatu eta Roman redoatzea ondo iruditu zitzaion. Eta hori neko arrazoia izango zen, hau da, rokizar gisa atatatzea, horiek ziren 2 arrazoi Parisen egin beharren Roman egiteko. Nik, galdera bat bi antzesleentzat, Paul eta Rosamundentzat, zorionak bioi egindako lanagatik, ze uste dute filmak baduela gauz hori ez, kimika, 2 antzesle nagusien arteko kimika. Eta uste dut oso funtzionatzen duela, ze gainera funtsezkoa da sinesteko hain gauza sinestezina, hau da tipo bat maite mintzen dela berezkontzen beste emakume bat, eta oso kontzeptu zoragarri erutzen zen. Gero gainera atentzioa deitu dit eta galdetu nahi nuke nola lan egintzen duten bion arteko lana, eta baita ere Poli
nola egintzen nuen lana Mini Driverekin, ze bere lanean ere kimika lortu zuen, baina guztiz kontrakoa hau da. Bi pertsona inolare elkar jasaten ez duenak. Jakin nahi nuen, ea hori lan egitean, modu berean lan egiten den, konplizitate bererekin, edo hori egiteko beste modu bat dagoen. Well, yes. I mean, they're two very different relationships, and I think two different relationships. Harreman guztiz desberdinak dira noski, eta baina bi pertsona ere desberdinak ziren, bi antzezle emakumezkoak, beraz asko nolabaiteke egoera komiko bat ez zen, hau da, ematen zuen, paper hori interpretatzea, nik beste modu batean pasa nuen ondo berarekin. Baina bai, nolabaiteko antikimika bada, kimika eta antikimika bat sortzen da, nolabait ere kimika bihurtzen da, baina hori da divertigarria, ze komikoa ateratzen da bera ateratzen denetik, eta bera egia esan oso ona da. Rosamund eta ni oso miresle sutsua izan naiz Rosamund Pikez, urte askoan, muztu guztiak izan barko lukeen bezala, eta emozionatu egin nintzen esan zidatenean, berak egingo zuela bere lan hori, eta hasi ginean elkarrekin lan egiten, estena horretan, oheko estena horretan, benetako kimika izan genuen, baina bera bezalako antzezle on batek, irekia zegoen, eta berari esker kimika hori sortu zen oso ona delako, baina nola lan egin genuen? Ez dakit, guk nolabaiteko esperientzia bat izan genuen, entzaiatzeko aukera izan genuen. Bai, oso gauza harrigarria da, egia esan, gizakiak zeratik konektatzen duzu norbaitekin. Zu olako paperak interpretatzen dituzunean, historia zoragarria da, kontatzeko. Eta nik pentsatu nuen, ni gandik onena atera nezakeela, eta ni barruan nuen kaka guztia botaz, berak du nolabaiteko ezaugarri zoragarri batzuk. Eta ze gertatzen da, berarekin eta barnirekin, oso goza erromantikoa. Eta orduan, nolabaiteko fantasia bizi duzu erromantze bat. Eta kimika bat jarraitzen duzu aktorekin batera, baina gero horretaz gainera kombinazio bat dago bion artean. Eta nolabait horri esker beste geruza bat erazten zaio pertsonaiari, baina Dustin Hoffman adibidez, berak beti hitz egiten du intimitateaz. Eta begietara begiratu arte ez du antzesten. Baduzu besarka bat da teman, hori ez da besarka da, horrela egin behar duzu, berak esaten dizu, benetan besarkatu behar duzu, lau da, norbaiti begietara begiratza eta jakin, benetan zuri begira dagoela, antzesle batzuk ez dizute begiratzen. Bai, ni behintzat besarka da behar bezalako eman nuen. Hola, esta es una pregunta para Paul. Galdera bat Paulentzat, jakin nahi nuen, ea beak usten duen benetan, emakume batez horrela maite mintzen den gizonei dagoenik. Nik egunean 15 aldiz egiten dut, maite mintzen naiz. Normalean, 20 aldiz artean maite mintzen naiz, gero ies egiten dut, baina bai, tiponek bai egia da horrela maite mintzen da. Nik uste dut esan ezakela, horrela egiten duela, behar bada gaitzesgarria izan diteke, baina bai, horrela egiten dut. Nik horrela egiten duen norbait egin nezake ere bai, bestela, baina ez zaila da hori egitea, ze bestela egun usago marko nuke hori egiten. Bai, nik proba egin ondoren, casting egin ondoren Nueva Yorken, egazkinean igonitzen Londresa voltatzeko, eta aireportuan norbetek esan zidan, dika ari dira, atera hemendik bestela nire emaztea utziko dut zugatik, eta horrek esan nahi du, papero emango diatela, eta hori gertatu zitzaidan, eta hori da barni, eta ni horrelakoa naiz. Horrela funtzionatu zuen. Yamati jaunarentzat, hau da, 3. filma sekzio atal ofizialean Alzheimerrari buruzkoa jakin nahi nuke, zer pentsatzen duen berak gaixotasun honi buruz, edo
edo bere pertsonaren azken fase horri buruz zer pentsatzen duen. Nik uste dut gaixotasun hori benetan beldurgarria dela eta oso fuertea dela zahartzea eta hori gertatzea sartzen zenean hori mena besterik ez duzu eta hori galtzen duzunean ikaragarria izan behar du benetan. Nik esperientzian bat izan dut arlo honetan, nire amona Alzheimerra izan zuen eta nik ezagutu nuen pixkat, gertutik eta horregatik interpretatu egin dut. Gustatu zen dula gertu den filman, ze film hau etzen Alzheimerrari buruzkoa pertsonaia azkenean Alzheimerra sofritzen duen gizona da, hori da gertatzen zaiona, baina nola sartzen den filman helduala oso modu sutilean egiten da. Eta asko goztu zitzen hori filman, eta nik ez nuen nahi, inola ere enuen hainbeste azpimarratzea nahi. Nik Alzheimerrarena mugatua mantendu nahi duen ze gaixotasun hori nahiko mugatzen zaituena da, mugatu egiten duelako gizakia ezin duzulako inora joan. Baina, nik bai, esperientziaren bat izan dut jakin izateko zer den gaixotasun hau eta gero papera egiteko. Urrengo galdera, mesedez? Bai, mesedez. Aipaiazu labur, bai antzezlea eta bai zuzendaria karakterizazioa oso sotila da eta kasu honetan oso ondo enkajatzen du. Nola izan da prozesu hori karakterizazio prozesua? Mila esker laguntzagatik saltzean, mila esker. Asko zen nola sartu, ze oso zaila da sartze prozesua eta nola egiten duzun. Behar duzu edo makillaje artista bat, oso jaioa eta zorionez egiten du makilatzaile bat, lan hori egintzuna, eta benetan oso harrigarria da, ze izugarri lagundu zigun, eta gainera pertsonaia ere nolabait eraikitzen. Bai, ispilora begiratzen duzu zure burua, eta zure burua horrelakoa dela sinesten duzu. Eta hemen borrokaren edo lanaren parte bada, publikoak sinestu horretik zuk ere sinestu egon behar duzu, zu hori zarela sinestu behar duzu, pertsonaia hori zarela, gero lan hori egin aurretik eta publikoak ikusi aurretik, beraz sinetsi beharra dago pertsonaia. Ispilora begiratu eta ikustea hainbeste zahartu den pertsona oso izugarri laguntzen du, baina makillajea etzen garrantzitsuna izan. Hau da, bigarren planoan gelditu zen, eta hori oso garrantzitsua izan zen guretzat. Eta gainera, nik bigarren plano bat hartu behar nuen, eta ez zuen elementu zoragarri bat bihurtu behar, bihaz ez zoragarria den makillajea baizik, eta izan bartzuen bigarren mailako zerbait. Probetan egin genituenean, helduak direnean asko zer ezarragoak ematen dute, eta nik pentsatu nuen, zuzendariak eta pentsatu nuen, hau gehiagizkoa izango zela. Eta gero, ze askotan, Venezian galdutu ziguten hau eta jendeak bakarrik galdetzen zuen makillajeari buruz. Jende asko etzan konturatu nik ere makillaje arpegia dudala, eta pertsona batzuk aretu egiten ziren zoragarri izan zen, ze hori zen lortu nahi genuena, hau da esan elementu oharkabean zijoan pertsonaia bat zela, eta pertsonaia hauek bazartu zijoa zela, baina pixka bat oharkabean inor ikusi gabe ez, jendea kontratu gabe oso modu sotilean. Ze makillajea asko ikusten baldin bada, orduan ez dut uste lan oso ona egin duzunik. Zuzendaria ez dago hemen, zoritxarrez, gustatuko litzaidaken etortzea, baina bere emazteak, bere emaztea erditu berri da, eta etorri izan balitz emaztea, arazoak izango zituen bere emaztearekin bai. Hemen ikusten dut, Veneziako atal ofizialean zuen pelikula parte hartu zuela, benetan harritzen naiz, Paul Giamatti eta Rosamund Pike ezaken duen esaten den. Sari batea ze, benetan oso onak zeate, izugarri gustatu zait filma, pelikula on asko ikusi ditut,
baitere Jarri Suzia adibidez. Eta uste dut pelikula, zinemaldiko pelikula izan dela, egunean 5 filma ikusi ditut, eta Perlei esker, zinemaldiak perlak erabili behar ditu, niri lan maixura matirutu zait, eta denborak esango du, eta espero dut, ni bizirik egon naizela jakiteko maixulana izan dela. Gauzatxo bat esan nahi dizuet, besterik gabe, gidoilari eta zuzendaria ez daude hemen, baina lan bikaina egin dute. Hau da, lehen hitz egin dute Ostadarraz, eta benetan 3 genero daude filman, komedia badago, gero pelikula romantiko bada, eta azkenean drama bada. Hor, badago nolabaiteko maitasun historio bat zuen bion artean, baina baita ere adiskidetasun historio bat, ideia bisual eta fantastiko bat, txartela, globoa, jenden agertzen dana, ez dakit arazoak dauden itzupenarekin, gorantz begira zaudete. Bueno, ez dakit segundo bat, bai arazoren bat omen dago. Ja, eske, a ber, mikrofonoa mesedezken duz, No sé, está intentando interpretar signos en realidad, es que no entiendo nada. Nada, que te lo separes. Me vas a obligar a decir todo. All of it again? La pregunta es suficiente. ¿Qué es lo que les quieres preguntar, por favor? Ez galdetu nahi eso. Entzun duzu zerbait? Esta que no ha podido pasar una rueda. Well, I'm delighted that you were so affected by it, because I've heard that the Spanish translations were not sort of... Bueno, nik ematen dute umorearen zerbait galdu dut, azken puntuak beraz, uste dut berbada zerbait esan nahi duko du, Robertek. Bueno, nik goizean ikusi dut azken filmaren azken minututan, lehen aldiz ikusi nuenean, azpidatziekin ikusi dut espainieraz, eta egia esan, barkamenak eskatzen dut itzupenaren kalitateagatik, espero dut azpidatziak hobetuko direla, berez, bai, oso zaila da, irakurtzen ari bazara azpidatziak oso zaila da ulertzea gertatzen diren gauzak filman, adibidez, justo bukaeran, zuhiltzaile agertzen denean, badakigu zer gertatu den bugirekin, baina Barniren semeak esaten duenean gustatzen zitzaigula zuhiltzaile, ez du Waterbump esaten baizik eta Canada Air esaten du, Air Canada esaten du, eta orduan egia esan ez dago oso ondo itzulia, beraz, hainbat akats ikusi ditut azpidatzietan, beraz, barkamena eskatzen dut eta espero dut hobetu egingo direla azpidatziak bikoizten denean filma. Baina, hau funtsezko momentu bada, justo momentu horren aurretik, egontzen beste momentu bat non bi aurrak irakurtzen ari dira ondarea, eta aitak esaten dio arrebari irakurtzen dutenean, esaten dio nahi duena da Miriamek lurperatzea bere ondoan, eta semeak esaten dio hori ez da justua, ezkonduta dago Blairrekin, eta gero arrebak esaten du inglesez. Nik bakarrik heriotzak banatzen gaitu den arte, baina azpidatziak ez dute esaten heriotza arte. Guztiz kontrakoa esaten dute, hau da, heriotzak banatzen gaituen arte, beraz esaten duena bai ezten du, baina kontrakoa esaten ari da. Beraz, heriotzak banatzen gaituen arte, eta horrek prestatzen du azkeneko eszena guztia. Non Rosa hilerrira doanean, ez dut filmaren gaineroko parte ikusi, baina egia da, azpidatziak ez dutela oso ondo funtzionatu, eta barkamena eskatzen du berriz ere.
Bueno, espero dut mikrofonoak beharraina urrun eukiko dudala. Esan, bueno, ni beretaz maite minuko nintzateke ezkontzan soineko urdin horrekin eta estaziora joango nintzen. Baina nien nintzen eroriko, ni trenera egoko nintzen berriro. Bueno, eskerrik asko. Bukatuta ematen dugu, aprentsa horrekoa. Mil esker. He said he would have fallen in love with you because of the blue class. It was very complicated. But he said that I would have been able to get on back on the train.